saiatu naiz neurri batetan kriterio ezberdinak erabiltzen. Hamarri esaldi dira Euskal Herrian gertatuak edo behintzat Euskal Gatazkari lotuak, hori guztiet daukate, baina hortik aurrera garai ezberdinetako iesaldiak kontatzen saiatu naiz, lurralde ezberdinetako ieslariek burutuak, iesaldi ondo atera zirenak, iesaiak frustratuak, denetarik pixka bat sartzen saiatu naiz. Jakinik beti ere eta argi utzirik gaurtik etzela helburua iesaldien entziklopedia bat egitea. Bat ere bokazio entziklopedikorik gabeko liburua da, 10 esaldi aurkituko dituzuen bertan. Batzuek esango dute halako falta da eta hori etzen horrela izan, eta ez du liburu honek halako objektibitate eta dena biltzen nahi bat. 10 historio dira, beste batek, beste aukera baketa bat egingo zuen, hori nirea da, eta, ala kontatu dut, besterik gabe. Nik uste dut, esaten nuena, liburu, elementu ezberdina biltzen dituen liburua dela, batetik bada aventura, lehen esaten genuena, baina bada bestetik ere arte humano importante bat, jendearen bizipen oso personalako aitira. Imaginatuko duzuenez, preso dagoen batek ihes egitea erabakitzen duenean, izugarrizko garrantzia hartzen du horrek bere bizitzarentzat, eta beraz humanoki ere bizipen importantea kontatzen dituen liburua da. Bada intrigazko liburu bat ere zentzu batetan, eta bada ez humorezko liburu bat, baina bai liburu humoretsu bat zenbait pasartetan, guzti hori da, eta ez da liburu dialektiko bat, behin pelikula bat festival batetan ezartzeko, norbaitek esan zidan, eske zure pelikula ez da dialektikoa, eta, ez egit, pixkat harrituta gelditu nintzen, nik pentsatzen nuen esango ziala, zure pelikula ez da ona, edo ez zait gustatu, baina ez da dialektikoa, ez nuen espero, ez? Orduan, jatik esaten dute hau ez da liburu dialektiko bat, baina, beste gauza guzti horiek bada, ez? Eta besterik ez,